normalizazioa. Iratxe Ibarra. Egun ondanoi. Globalizazio uniformizatzailearen garai honetan, hizkuntza baten galeraren zikloak gero eta laburragoak dira. Eta euskara eta bere moduko hizkuntza minorizatuentzat aurrera ez egitea, atzera egitea da. Azken hiru hamarkadetan Euskal Herrian bi hizkuntza politika mota ikusi ditugu. Batetik, Ipar Euskal Herrian eta Nafarroa garaiko eremu zabaletan ofizialtasuna berabe ukatuta, euskara galtzeko hizkuntza politika garatu da. Eta bestetik Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarrako mendialdean, euskara menpeko ofizialtasun asimetriko baten mugitzen da. Beraz, euskara menperatzeko hizkuntza politikaz ari gara. Bi estrategia horien aurrean, Euskal Herria Bilduk hizkuntza politika burujabea, nazionala eta lehentasunezkoa proposatzen du. Berton bizi diren hizkuntz komunitate eta herritar guztien aukera berdintasuna albidetuko duena. Gaurko munduko euskaldunak izan nahi dugu. Euskaraz bizi, geure herrian arrotz izan gabe, eta herria sortzen jarraitu, euskaratik eta euskaraz. Bide horretan, Euskal Herria Bildu konpromiso hartzen du honako helburuetara heltzeko behar besteko bitartekoa jartzeko. Lehenengo helburua, euskalgintzako eragileekin batera, kanpoko eskuartzerik gabeko hizkuntza politika bat zehaztea eta garatzea. Bigarren helburua, euskarari dagokion estatusa ematea. Euskara, Euskal Herriko berezko hizkuntza da eta normalizatu beharrekoa. Eta egungo menpeko ofizialtasun asimetrikotik urrun, lau dimentsiotan izan behar du ofiziala euskarak. Dimentsio politikoan, lurraldetasunaren dimentsioan, dimentsio kolektiboan eta dimentsio objektiboan. Hirugarrena, euskararen aldeko politikak albidetzeko, euskara lehentasuneko hizkuntza gisa aitortzea. Eta laugarrena eta azkena, berreskurapen prozesua bermatzeko eta herritarren arteko bizikidetza ziurtatzeko, euskara jakin beharreko hizkuntza izatea. Euskararentzako helburu horiek lortu ezkero, denok irabaziko dugu. Izan ere, horrela baino ez baitugu lortuko gure herrian elkarrekin bizi diren hizkuntza komunitate guztien aukera berdintasuna eta herritar guztien hizkuntza eskubideen berdintasuna bermatzea. Baita hizkuntza galera gelditzea be eta hizkuntza aniztasunaren iraunkortasuna ziurtatzea. Horixe da Euskal Herria Bilduren konpromisoa. Egin dezagure Euskal Herria euskararen herri. Eskerrik asko.